Ane eta laguntzaren indarra. Ane txikia zen, baina gauza handiak gustatzen zitzaizkion. Gaur, eskolan zenbaki tximista izeneko ariketa bat egin behar zuen. Oso zaila zen, Ane koadernoaren gainean makurtu zen zimurtuta. Begiak zenbaki txikien atzetik mugitzen zituen. Baina erantzunak ez ziren iritsi nahi. Ordua aurrera zioan eta Anek sentitzen hasi zen puzleak irabazten ziola. Eskuak arkatzari tinko heldu zion, hain tinko, non arkatza bera ere dardarka zegoen. Kezka zenbakietan itsatsita zegoen. Ane bakarrik zegoela iruditu zitzaion. Baina gero, silueta atsegin bat gerturatu zen. Maite andereñoa zen. Beti zen lasaia. Ahots leunez hitz egin zion, zer gertatzen da, Ane. Zenbakiak borrokan aldabiltza. Anek irakasleari esan zion, susurlatuz, andereñoa, hau gehiegi da niretzat. Ez naiz iristen, gainera, lotsa ematen dit beti laguntza eskatzeak. Maitek irribarre egin zuen. Laguntza eskatzea ez da ahultasuna, Ane. Laguntza eskatzea indarra da. Mendi handi bat igotzea bezala da. Batzuetan, lagun baten soka behar da. Gauean, Anek Maite andereñoaren hitzak gogoratu zituen. Arkatza hartu eta koadernoan hitz handi bat idatzi zuen INDARRA. Bere gelako leihotik, ilargiaren azpian zegoen mendi handi bat ikusten zen. Biharamunean, Anek mendia gogoratu zuen. Laguntza soka behar zuen. Ingurura begiratu zuen eta iker ikusi zuen klaseko mutila dimentsua, bera ere zenbaki tximistarekin borrokan. Anek arnasa hartu eta esan zuen, Iker, bi buru batek baino gehiago balio duela uste duzu. Soka partekatzen dugu. Ikerrek begiak altxatu eta irribarre egin zion. Bai, Ane, zenbaki hauek bi lagunen aurka borrokatu beharko dute. Bat-batean, zenbaki tximistak argia ikusi zuen. Elkarrekin, biak azkar eta ozen osatu zuten azken erantzuna. Anek ulertu zuen, laguntza eskatzea ezen inola ere ahultasuna. Laguntzaren indarra, hori zen garaipena.